Teknikasuna nare arte ederrak, eta horri behar geixemen landune bana izan zen, hori marrasketa, pintura eta olakuak. Eta gero batxekin berbetan, behar izan zen hori, ze bat, tatuaji egin uan, eta lekezu diru, oza, bizitzeko bezala eta honan, zakit, ondo mote mali magatzen pintatzea eta hor jende onak destakatzen dago izan, bat, zenan, ba, egual proa bitxot, eta... Ba, esatez zuen metatikan, oza, txikitatikan pintura nola ibiltzakoa naiz, eta beti da ni guztu jata. Pintatzia eta batez ere hori marraztia. Eta hori, gainera hori batez ere makinen asuntua eta hori bai deitu zuten atentzio. Azkenean da, ba, aerografia eta olako gauzak eta teknika honek bai, bia bai holan berrixak eta ez da, baina asko dantza dute. Orduan, daren erramientekin eta azkenean pintzelak bezala erabiltze dituzu horratzak, ze dituzu mota da guztietako bai formak eta bai grosorrak eta dan, oza, orduan, dakazu, como paleta batez ere erabiltzeko. Norbaitxik jazela sartu aurretik, azalien sartu aurretik horratza, ba, ni bianeman jakitzi, a ber, se sentitzen da, nes? Ez, bestela igual norbaitxik esatetxu, ah, kriston mina, kriston mina, kriston... Eta igual da, esageratzen pilua, baina ez, gauzia da horik, ni bianeman jakin, a ber, se dan hori de... Eta ni nintzen eki horren lan sufritzen... Baina poliki-poliki junez, ba, hori animatzen, eta azkenean sortu jaten, oza, tokau jaten hori oportunidadia lokalana, que... Izan zela, zen zela, ba, venga, ontsa, aprobetxo bimot eta proba bimot. Lokalaz hori manan eukiko, seguramente nintzen atrebiduko, eh? Osa, bai, osa, izatez, ba, bueno, ba, dago dekretu bat urten zaren dela urte batzuk, ba, hori, ja, da bala super regulauta eta hori, ba, hori, eukioa ja la zona alde diferentzia, osa, dare bastante... Baina gero, en realidad, osa, epigrafen bezala horre nire negozitxua da, como centro de estética y belleza, o peluquería, centro de estética y belleza, baina izatez hau ez da hori. Osa, usabaltzeko ez duzu bihar, osa, pelukeritza usabaltzeko ez duzu esigitzen, hemen esigitzen duzu esan gauzak. Baina gero, tatuadore bezala ez gara esigitzen. Osa, nahi dut esan, dakagu, ba hori, osa, exigentzia guztiak, baina eskubide gutxi. Eta gero goten dira, ba, seminari xuak eta holan askotan, ba, guale, estudia hundixetan da holan, ba, guale, invitatze dute tatuadoreren bat holan, igual, espezialidadaren bat dakana, ba, guale, realismoan adibidez, eta, bai, ba, hori, ba, laureun euro gaitxik edo, ba, klasiak emote dut. Horre bai, dara interesantiak, ez dakit, togun bat entokatzen bajatea, ba, igual, zengo nahez. Ba, ez dakit, danetik, bizkat, oza, eske, baina, batez ere hori, kasi, arte derretan da holan, ba, pila bat influentzia arte dituz, oske nina, zebi, lakustu dutxue pila bat artista mota, eta hori, oza, gustatzen gataz pila bat estilo. Nik niria ez dakit, zelan, niria da pixkatola realistia eta hori, baina ez bez ez dakit estilo zelan definidu, zelan. Ba, bai, olako dibujua dianean pixkate laborauak, pixkate hori itzalekin eta realista, oran, pixkat lan asko dakan tatuajia gustatzen gataz gehiagin bat. Hombre, danetik ez, baina... Osa, jendia datorren jendia tatuatzera eta hori kariñoak eta ez dakit, nik uste dela oso importantia tratu zerkanua eta ez dakit, pixkate hori agradablia izatea pertsonekin, ez dakit, intentatzia pixka konektatzen berekin, ez dakit. Osa, ezken nian hemen ordu asko pasatzen duzu pertsona batekin eta ordu horretxetan, egual ez dakit, nire gixasan da asko ikasten nabil horrekin behar. Eta nire gixen bat gustatzen gatena da hori, egual norbait datorrena buruan dakala ideia bat zehuzena holan, ez dakit, zehuzer benetan, importa jakona gainera, egual, ez, zehuzer gogoa dakala benetakua, eta dibujua egin eta erakutsi, erakustu txasunean, derbente, guau, ki guai, hau da nahi, hau da nahi nebana, ez, ginen hori da, egin betetzen da bena, ez. Beran ideia bat burukua, papelian dibujua mihurtzea, ez, ginen hori.